Korrikako prentsa taldea nork osatzen du? Prentsa taldean 11 kide gara, irratiak, prentsa idatzia eta korrikatik bi kide joaten gara, korrika kubritzera. Elkarlanean aritzen gara Euskal Hedabideak, baina nola? Nola antolatzen gara? 7ak, alarma. Goiz jotzen du iratzargailuak korrikan. Ez dago tarte handirik esnatzetik jaikitzera, salto batean gosaltzera edo ez, egunaren arabera. Eramateko hartu eta autora. 8ak, banatu gara 3 autotan 11 lagunak eta bagoaz korrika harrapatzera. Aplikazioko mapa interpretatzen jaio dena heldu da eta lortu du lehen konexioa korrikatik bertatik egitea. Besteak bidean nola ala ari dira zuzenekoetan korrikaren berri ematen. 9ak, talde guztia korrikan gaude. Batzuk furgonetan, besteak aurretik zein atzetik autoan. Autotik jaitsi, korrika irudia grabatu eta berriz lasterka autora edo furgonetara. Irratei esatariek eta 11ko kidek orduro estedi eta zuzenekoak egiten dituzte. Paperekoak kuadernoa alboan ibiltzen dira apunteak hartu eta hartu. Eta ikusentzunezko lagunak, ikusten ari zareten gixan, iruditan jasotzen dugu guztia. Eta guztia antolatua izan arren etengabeko improvisazioa korrika. Beraz, orratzak puntuan daudenean, dauden lekutik aritzen dira. Eta estreminaroan bizita denok ari gara une oro txiokatzen, rilsak egiten, bideoak, argazkiak eta argazki gehiago. Ohartzerako ordu batak, bazkal ordua. Mezua Telegram taldean. Ei, gaur nun bazkaltzen dugu? Albada, eserita bazkaltzen alegintzen gara, baina nola korrikaz bara geratzen eta kilometro guztiak giltzarri badira? Bigarren mezua Telegram taldera, lehendabizi iristen denak bidal dezala menua. 6 bertan jateko eta 5 eramateko, bada hori. Sarri zutik, kotxean edo furgonetan goazela bazkaltzen dugu. Ordu iterdiak, buelta lasterketara, berriz furgoneta batetik bestera korrika gora eta bera. Autoetan daudenak korrika aurreratzen eta alden moduan arratsaldea ere iruditan jasotzen alegintzen dira. Konexio gehiago, txio gehiago, korrika saio gehiago. Lauterdiak, paperekoak badoaz auto batean lanera, idaztera, besteok korrikan jarraitzen dugu. 6erdiak, mezua Telegramera, ei, zein asmo dago, ni aurreratuko nintzateke lanlekura eta handik jaso hurrengo irudiak. 5 lagun elkartu eta badoa bigarren autoa korrikatik. 3.a ere laister. 9ak, elkartu gara guztiak lanleku inguruan, bideoak osatu, erreportajeak orraztu eta jarduna amaitu dutenak afaltzeko lekua topatzen badute nahiko lan. 10erdiak inguruan lortzen dugu gutxi gorabehera guztiok mai bueltan elkartzea. Gelditzen gara. Baina bihotzak taupaka bizkor-bizkor jarraitzen du. Eguna nola joan den kontatzen dugu, bitxikerieren bat edo beste, adibidez, ba, Toti Martinez de Lezearen etxea ezagutu zutenekoa, edo AEK-ak lotutako jantokiaz konfunditu ginenekoa. Eta hurrengo gunean, zein behar ditugun azaltzen dugu. Horren baitan, noiz esnatuko garen eta zein autotan banatuko garen erabakitzeko. 12ak, lolekulantz goaz, akituta, baina pozik. Bai, pozik. Bueno, hau anai handi bada egia esan, hemen ordu asko ematen ditugu, batzen gara prentsa taldekideak, argazkilariak, esatariak, orduan batzutan oso zaila izaten da, baina bueno, oso alai eta beti elkarri laguntzeko prest ibiltzen gara. Labur esan da, kaos ordenatu bat da korrika, intentsoa bezain ederra.